operations in Iran. Trumpek kausa zabaltzen duen heinean, bere arerio nagusiak Txinak indarra hartzen du munduan. Esku hartzen militarra eragozten du, aktore arduratsu eta zuhur baten irudia bermatzeko, ez? Elisabete Arrieta Donostiarra analista politikoa da Bruselan, eta Txinaren eta Europar Batasunaren arteko harremanetan aditua. Ekoizpen merkean oinarritutako ekonomia bat izatetik, orain sektore estrategiko askoetan abanguardian dagoen botere ekonomiko bat izatera. Epe luzekoa da Txinaren estrategia, urteak daramatza halako agertoki baterako prestatzen. Merkatuak xurgatu dezaken, baino ekoizpen handiagoak egiten ditu eta munduko beste merkatuetan saltzen dituzte oso prezio baxuan. Txina atzerrian edatzen ari da, dagoeneko ez da munduko fabrika soilik. Orain sortu egiten du eta ez kopiatu. Orain 40 urte nire herrialdea munduko pobreenetakoa zen. Gure begirada epe luzekoa da. Angela Xujuin txinatarrak 10 urte daramatza Donostian eta aholkularitza bat zuzentzen du txinatar eta euskal enpresen arteko harreman komertzialak errazteko. Puntako teknologian Txinak gero eta nazioarteko inbertsio gehiago egiten ditu. Innovamos. Honek guztiak industria aldatu du. Haitiun enpresak adibidez, Nafarroan energia biltegiratzeko fabrika bat eraikitzeko asmoa du. Eta Euskal Herritik gertu, Aragoiko Figueruelas herrian, fabrika erraldoi bat eraikitzen ari dira bateria elektrikoak egiteko. Figueruelas herriak 1200 biztanle ditu, baina 2000 langile txinatar hartuko ditu. Beraiek izanen baitira hemen fabrika berria altxatu eta martxan jarriko dutenak. Que abran, que haya trabajo. 2.000 chinos, ¿y dónde se van a meter? Aquí no hay viviendas para tanta gente. 4.100 milioi euroko inbertsioa eta 4.000 lanpostu ekarriko omen ditu. Baina batzuk lan baldintzak okertuko diren beldur dira. Ellos la costumbre que tienen es producir mucho, pero a costes muy bajos. 2 urtean, kotxe txinatarrek Europako merkatu kuotaren 10% lortu dute. Hay que ser humildes. Apalak izan behar dugu eta onartu gure aurretik doazela. 25 urte daramatzate gure telefono eta ordenagailu mugikorren bateriak egiten. Haiengandik ikasi behar dugu. Hay que aprender de ellos. Ziurgabetasuna nagusi den honetan, Txinak argi du bere ibilbide orria.